Ikasiren elkarrizketak. Miren Ros eta Telmo Lazkano. Ikargi dakat, 16tik aurrera, ez da 16a, hasi ginean, 2019 hasi ginean sarautzen, ekimenarekin, 5 guraso, 5 friki, garai hartan frikiak gaur ja normalagoa garela dirudi. Eta hori aditu ezberdinen hitzak entzunaz, eta 16 urtekin, garuna, oraindik ez dago heldua, ez dago ez? 25-30 urte inguru esaten dute guztiz garatzen dela, baina 16 urtetik aurrera badirudi garuna ja beste puntu baten dagoela. Nerabeak inguruan daskazuenak ere nabaritzen da, beti esaten dut ez, gauzeko kanpai horren ja jetxieran hor gaude, orduan emozionalki, hormonalki, sozialki igual pixkat gutxio, baina ja beste puntu baten daude gazte horiek, eta hortik aurrera erabilera egokiago bat egiteko prest egon litezke. Kontuan hartuta, Telmok ondo aipatu duen bezala, ez dela tresna neutro bat, eta bar. Orduan, nik uste hori abia puntu oso importanti dela. Horrekin zesan nahi dut, 16 urte bete arte ez dutela inungo sare sozialik ikusiko bere bizitzan, ez, justo alrebes, nik uste importanti dela ibilbide bat itia beraiekin. Eta gu geu heldu bezala, eta guraso rol hortan ere ardura badakau. Gu ze erabilera iten nahi garan, ze eredu gara gure seme alaba joentzako, ez? Eta irakasliek baita ere. Orduan, hor nik uste adina oso importantia dela. Beti adibide berdina jartzen dugu, ez? Kotxeko gidatzeko baimena 18 urtekin, eta zerbait egati dago 18 urtetan jarrita, ez? Ze gertatzen da, kotxia dula asko existitzen den gauza badala, tresna, hori neutro esango dugu, neutroa da, ezta? Dula urte asko existitzen da, legia oso zorrotza dago horrekin, azterketa medikua, praktikoa, teorikoa, dan atera behar dugu, eta orduan ateatzen gara, ez? Hori oso onartuta dago gizartean, inork ez du zalantzan jartzen, ez? Zer gertatzen da honekin, lehenengo puntuan etzako oso importantia, interesa dago 16tik aurrera eskuratzeko smartphone horiek gure gaztiek, edo interesgarriagoa aritzen zaie horratzian dauden enpresa potente horiei lehen TikToken sartzea, Instagramen sartzea gure gaztetxo horiek. Erantzuna oso garbi dakat, ez? Legia ez dago, ez dago inungo ondoriorik gaztetxo bat smartphone 9 urtekin eskuratzeko, TikToken sartzeko, pornografia ikusteko, ez dago inor horratzean hori izun bat jarriko dunik, edo, ez? Orduan, nik uste dut lan ikaragarria dagoela aurretik iteko, eta adinan ezeko importantia, eta nik esango nuke 16tik aurrera zalantza gabe. Baina hori bai, ibilbide hortan, 16 urte bete arte, goazen bidea elkarrekin itera, erakustera gure hankasartziak, gure gaizki ulertua WhatsApp marabilloso horietan, guk ere baditugu orduan, bereek ikusteko ez dela, guretzako ere, ez dela tresna bat erresa ondo kudeatzea, orduan, nik hori esango nuke. Zeutemo? Bai, askotan ez da zabala izaten dago, irekia, eta askotan esaten dute, 16 urte edo urte bat izateagatik ez dela erabilera edo harreman osasuntsu bat gauzatuko, eta neurri baten hala da, baina horrek ez du esan nahi, badaudela beste faktore batzuk adin hortara bultzatzen gaituztenak, eta Mirenek ondo komentatu ditu, lehen aipatu dut bat, eta oso garrantzitsua dena, baina, igual pixkat komeni da pixa sakontzea, ez? Aipatu dugu, bere buruaz beste egiteko lotutako kauza nagusietako bat dela ziberjazarpena, eta hori 14 eta 15 urterekin ematen da goren unea. Beraz hor dugu, inflexio puntu garrantzitsu bat salto egitekoa, eta 16 urtetara atzeratu ezkero, hori ekiditea askoz ere errazago izango litzateke. Zergatik, alde batetik 12-13 urte dituen pertsona batengan usten badugu horrelako gailu garrantzitsu bat, askoz ere aukera gehiago dituelako erabilera ezegoki bat egitekoa, izan ziberjazarpen bat, edo sextorsion bat, edo bestelakoak, ez? Ez dira gai, ez emozionalki, baina batez ere legalki eta moralki hori guztia dakartzan ondorioak ikusteko, ez? Baina aldi berean, ez soilik egiteko, baizik eta egiten denean, ondorio horiek ondo kudeatzeko, gaitasun falta nabaria dute, naturalki. Beraz, ez da kasualitatea, da kausalitatea, ez? Hori alde batetik.
Bestetik, aplikazio hauek erabiltzerakoan, adibidez WhatsApperen kasua 16 urte behar dira, eta hori errespetatzea komeniko litzateke, ez? Haratago joan da, Mirene komentatu duen bezala, gure garuna, gure aparatu emozionala bereziki, sistema limikoa, hogeita bost eta 30 urte bitartean amaitzen dela uste da, baina bai 16 urterekin, 16 urterekin inflexio puntu garrantzitsu bat ematen da. Baina nera bezaroan aparatu emozional hori dago ondorengo egoeran, eta dago akunbez bat, akunbeza da sistema limiko horren nukleo oso garrantzitsua, nun plazer bilatzaia dagokion, papel hori. Eta dago ia guztiz garatuta, eta amigdala eta hipokampoa eta korte zingulatua zein prefrontala berezeki badaude oraindik garatzeke. Garuna atzetik aurrera garatzen da eta orden horretan nerabezaroan egoera horretan aurkitzen gara. Honek esan nahi duena da akunbeza duela batuta, sinfonia neuronal horretan, eta ondorioz gure txikiek naturalki ez dituztela beraien ekintzen epe ertain eta luzeko ondorioak aurre ikusiko, saria jarriko dutela aurretik, arriskuen aurretik, eta batez ere inpultsibitate horrek bideratuko dituztela, ez? Eta hori modu natural baten emango da. Gehitu honi, sare sozial hauek hori oso ondo dakitela eta hori esplotatuko dutela, eta bestetik gure garuna garatzerakoan beste garun baten beharra dute, hau da, gurasoena normalean. Eta geroz eta urrunago aurkitzen dute kontaktu hori, garun hori, erreferentzia hori, babes hori, helduleko zendu hori. Berain aparatu emozional hori garatzeko, eta ez dutenean aurkitzen erreferentzia hori, bide lagun hori, aurkitzen dute pantaila bat hori egiten duena, eta gainera hortaz aprobetxatzen dena. Eta beraz, areagotu egiten dira, arazoak, ez. Eta azkenik, izan beharko genukeena kontutan da erantzukizun legala. Izan ere, 14 urtetik bera ezin dira epaituak izan, eta 16 urtetan termino legalak aldatzen dira. Hau da, tutore legalak dira benetan mugikorraren jabe, eta bertatik gertatzen den guztien ondorioak pairatuko dituzte. Eta ez gara urrutira joan behar, hemen Donostian emantzen ziberjazarpen bat, adibidez irakasle bati, nun eskolak eta tutore legalek 20.000 euroko izuna ordaindu behar izan zuten irakasle horri. Beraz, ustez arrazoi asko daudela, 16 urtetara arte itxaroteko, baina ez itxarote horretan gelditu. Mirenek ondo azaldu duen bezala, bide laguntza bat eskaini bertzaile, kontaktu bat izan behar dute sare sozial hauekin, didaktikoa, eta formazio holistiko bat eman behar diogu, ez soilik erabileran, baizik eta ze ondorio legal, moral eta emozionalean murgilduko garen, mugikor hau benetan esku artean modu autonomoan izaten hasten garenean, ez.